Otxandio Bizkaiko hegoaldean dago. Urkiolako Parke Naturalaren ondoan. Inguruan mendi ezagunak daude. Anboto, Orixol, Gorbella. Urkiola ibaia herritik pasatzen da, eta urak Mediterraneora eramaten ditu. Otxandion leku interesgarri asko daude. Herriko plaza, Andikona plaza, baso ederrak, Abentura parkea, asteburuetan bisitari asko etortzen dira, eta jaietan ere bai. Otxandioko jaiak santamainak dira, eta uztailaren 18an ospatzen dira. Baina Otxandio ez da herri handia. 1300 pertsona bizi dira, eta astegunetan jende gutxi ibiltzen da kalean. Fatima Marokokoa da, baina orain Otxandion bizi da bere alabekin. Rimek eta Ritasek, Fatimaren alabek, Otxandioko eskolan ikasten dute. Etxean, arabieraz mintzatzen dira, baina kalean, lagunekin, euskaraz hitz egiten dute. Fatimak ere euskara ikasi nahi du. Horregatik, Aekako euskaltegira joaten da, beste lagun batzuek. Hau nire herria da Ben Sleiman. Hau Nezha da nire ama. Fatima eta bere ikaskideak urrundik etorri dira. Senegaldik, Nikaraguatik, Saharatik. Baina orain Otxandion bizi dira. Otxandion egiten dute lan. Seme-alabak Otxandioko eskolara eramaten dituzte. Otxandiarrak dira. Eta arratsaldeetan euskaltegira joaten dira. Euskara ikastera. Euskal Herrian bizi dira. Eta euskaraz hitz egin nahi dute. Eta zuk? Otxandio Bizkaiko hegoaldean dago. Urkiolako Parke Naturalaren ondoan. Inguruan mendi ezagunak daude. Anboto, Orixol, Gorbella. Urkiola ibaia herritik pasatzen da, eta urak Mediterraneora eramaten ditu. Otxandion leku interesgarri asko daude. Herriko plaza, Andikona plaza, baso ederrak, Abentura parkea, asteburuetan bisitari asko etortzen dira, eta jaietan ere bai. Otxandioko jaiak santamainak dira,
eta uztailaren 18an ospatzen dira. Baina Otxandio ez da herri handia. 1300 pertsona bizi dira. Eta astegunetan jende gutxi ibiltzen da kalean. Fatima Marokokoa da, baina orain Otxandion bizi da bere alabekin. Rimek eta Ritasek, Fatimaren alabek, Otxandioko eskolan ikasten dute. Etxean, arabieraz mintzatzen dira, baina kalean, lagunekin, euskaraz hitz egiten dute. Fatimak ere euskara ikasi nahi du. Horregatik, Aekako euskaltegira joaten da, beste lagun batzuek. Hau nire herria da Ben Sleiman. Hau Nizha da nire ama. Fatima eta bere ikaskideak urrundik etorri dira. Senegaldik, Nikaraguatik, Saharatik, baina orain Otxandion bizi dira. Otxandion egiten dute lan. Seme-alabak Otxandioko eskolara eramaten dituzte. Otxandiarrak dira. Eta arratsaldeetan euskaltegira joaten dira, euskara ikastera. Euskal Herrian bizi dira, eta euskaraz hitz egin nahi dute. Eta zuk?